Mocha.info. Bueno, badakigu trantsizio energetiko bat egon behar dela, baina pentsatzen dugu trantsizio energetiko hori egon behar dela herritarren menpe, bestela azkenean diru gehien dutenek esango dute nolako trantsizioa egiten dugun, eta adibidez Nafarroan pues basikan egiten ari den legea resumitzen da pizka bat jartzea aerogeneradore gehiago. Eta orduan transizio energetiko hori benetan herriaren menpegoteko guk eskatzen ditugu herritarren batzarren erapena. Egia da estatuan ja badagoela asamblea bat planteatuta, baina batzar hori ez du Europaren neurriak betetzen, ez da asamblada on bat. Horregatik, gaude hemen, pizka bat salatzeko asamblada hori ez dela benetakoa, ez dela benetan eraginkorra, ez dela loteslea eta ez dela justoa, eta eskatzeko eren Nafarroa mailan egitea beste asamblada bat. Gure mugimendua Extinction Rebellion ditu hiru demanda edo hiru eskaera. Lehenengoa da egia esatea, komunikabideak eta gobernuak egia esan behar duela benetan jakiteko nolako handia den arazoa eta nolako handia den krisi klimatiko eta larrialdi klimatikoa. Bigarrena da lortzea zero emisio neto 2025-teko teraino, eta hirugarrena da hori asanbladak herritarren batzarrak, eta justo gaude zentratuta orain hirugarren eskaera horretan.